Euskal Herria Bilduk gure ezezko borobila emango dio zure investiduari. Konplexurik gabe, zure alderdian eta ordezkatzen duzun bloke atzerakoiari emango diogu ezetza. Argi eta garbi esango dugu bai gaur eta baita ostiralean ere, gure ezetza hartuko duzu. Usted no será presidente porque su alianza con la extrema derecha le separa del país real que dice representar. La amnistía, señorías, no es el final, és el retorn a la política. No rebrà cap vot nostre, però no són només els vots que li falten a vostè. El que sobretot li falta és entendre que la realitat és força més complexa i diferent de la que vostès escolten a les seves ràdios de capçalera o llegeixen en els seus diaris. Lleva usted más de 2 meses apelando a su condición de cabeza de lista más votado como argumento casi único para exigir la presidencia del gobierno. A mí, fíjese, me ha sucedido igual que a usted. No voy a defender eso. Tengo principios, límites y palabra. Fíjese qué grandeza la democracia del 78, que personas como ustedes pueden estar aquí. Azkenetan, Juan Paredes, Mano Txiki eta Angel Otaegi etako militante eta antifrankistak era hil zituztela, fusilatu zituztela, Frapeko 3 kide baita ere hil zituzten urte hartan, eta horren harira, gudari egunaren harira hainbat ekitaldi eta omenaldi antolatu dituzte. Momentu honetan Zarauzko hilerrian gaude, urtero Ahaztuak elkarteak antolatzen duen ekitaldi eta omenaldi honetan, jende mordoska gerturatu da ona, baina iragan asteburuan ere herrialde katalanetako Sardanyolan Txiki fusilatu zuten tokian ere omenaldia egin zioten, gogoratu behar dugu eusko gudariak abesten fusilatu zutela, eta gaur arratsaldean Nuarben Angel Otaegi dagoen hilerrian senide eta lagunek baita ere omenaldi xumea egingo diote. Dena den ekitaldi nagusia Azpeitian izango da larunbatean Azoka plazan. 58 urte direla gogoratu behar dugu Txiki eta Otaegi erregimen frankistak fusilatu eta erail zituztenetik. Eta gaur hori gogoan eta azpimarratu nahiko genuke. Euskal Herriaren askatasunen aldeko konpromisoa bere egin eta berretsi nahi du gaurkoan indar bereziz. Txiki eta Otaegi 58 urte luze dira erregimen frankistak fusilatu zituztenetik helburu bat. Herri honen askatasun nahia eten eta itotzea. Ez zuten lortu, oraindik herri hau bizirik eta bere etorkizunari parez pare begiratzen jarraitzen duelako. 58 urte luze, non oraindik herri honek estatuekin duen gatazka politikoari irtenbiderik eman ez zaion. Elkarbizitza iraunkor eta justu bat eraikitzeko ezinbestean igarotzen delako memoria osoak, egi guztiak, pertsona guztiak, biktima guztiak errespetatzetik. Sortuk bide horretan jarraituko du. Guzti honengatik, irailak 27 honetan sortu berretsi egiten da eta konpromisoa berresten du Euskal Herrian bakea, askatasuna eta independentziaren aldeko indarrak biltzen.
askatasun aizea da, iardienten aldea, aieneka ez etorri, ez naiz lurrazpikoa mea, askatasun aizea. Memoriaren egia eta egiaren memoria. Los viejos amores que no están, libre como el viento. Como ves, Ángel, nuestra crónica esta vez no es todo lo optimista que quisiéramos, pero el trabajo, la esperanza no nos faltan en nuestro quehacer diario. Hogeita hamar urtez luzatu da gure itxaron gela. Orain argia piztu nahi dugu, nola Gernikan kandela, guk aspaldian dakigun hori, denek jakin dezatela. Egin egunkariak 1993ko abuztuaren 30ean deiak jaso zituen esanez, Laudion, Anuki izenez ezaguna zen euskal errefuxiatu politikoa atxilotu zutela. Dena dela, abuztuko atxiloketa hura ez dago inongo polizien erregistro liburuetan jasota. Ez Guardia Zibilarenetan, ez Polizia Nazionalarenetan, eta ez da Ertzaintzarenetan ere. Gure herri honetan estatuaren agindupeko talde eta indar armatuek eragindako hildako gehiegi ezagutu ditugu. Baita hilketa horiek justifikatzeko asmatutako argudio sinestezinak ere. Xabierren heriotza ez da argitu gabeko itzalak dituen bakarra. Zoritxarrez, asko dira bizitzeko eskubidearen urraketa justifikatzen dituzten bertsio ofizialez estalitako kasuak.
Urkulluk hamarkada bat darama langileoi bizkarra ematen eta politika publiko atzerakoiak bultzatzen. Gatazka laboralak egon direnean ikusi dugu patronalarekin erabat lerratuta. Eta orain, uste dut, kezkatuta dagola, ikusten duelako politika horrek bere koste elektorala daukala. Langileok lan egiten dugula, baina lan egiteaz aparte badugula hitza eta badaukagula ere bozka. Eta kezkatuta dago, ikusten duelako langile jendearen bozka galtzen ari dela EAJ. Euro 7 Europar Batasunak ibilgailu motordunen emisioak neurtzeko eta murrizteko araudia da 2025ean behartzuen indarrean, baina orain ordezkaritza zabal batek erabaki du atzeratzea eta araudi hori malgutzea. 2025ean indarrean jarri barrean 2027 atzeratu dute, izan ere ordezkaritza askoren ustez helburuak irrealegiak ziren. Arantxa Tapiak beharrezkotza jo du Europar Batasunak ezarritako Euro 7 araudia atzeratzea lehenago edo beranduago hartu beharreko erabakia zela dio, eta testuinguru horretan argudiatu du Europako ekonomiaren funtsezko industria sektore batean ziurgabetasuna sortzen zuelako atzeratu behar zela. Industriak bete ezineko helburuak jasotzen zituelarik araudi honek. Gauzak horrela Eusko Jaurlaritzak errespetuz eta erantzukizunez hartu duela erabakia azaldu du Tapiak, eta nabarmendu du orain ezarritako helburu horiek bete egin behar direla. Entzun dezagun. Europako ekonomiarentzako funtsezkoa den sektore batean desegonkortasuna, ziurgabetasuna eta zalantzak sortzen ari zirelako. Horrek suposatzen du sektore garrantzitsu batek galdu zezakeela bai enplegagarritasuna, bai lanpostuak eta bai sektorea bera kolokan jarri zezakeela. Ezinezkoa zen nolabait industriarentzako epe horiek bete ahal izatea jartzen ziren epe horietan. Zuzendaritzak erabaki duelako pertsonalaren murrizketa bat egitea. Hain zuzen ere, erizaintzan gaueko turnoan, urgentziatoko kirofanoan. Ordu zuzendaritzak egin du hau errestrukturazio bat egiten ari delako Santiago eta Txagorritxuren arteko ospitaleetan. Orduan horren ondorioz erabaki dute aurreztea. Langileen murrizketa baldin badago, azkenean kalitate asistentziala eta pazientearen segurtasuna ez da egongo.
oldarraldiaren aurrean euskararekin bat, euskaraz bat, da hautatu dugun leloa. Uste dugulako, nolabait, aipatzen nuen, batze horren irudia ekartzen digula, hau da, euskara guztiona dela, guztiontzat dela eta guztion beharra daukala momentu honetan. Ez bakarrik, ez dugu nahi oldarraldiaren idei horretan bakarrik geratu, baizik eta aurrera begira jarri nahi dugu. Eta euskaraz bat horrekin adierazi nahi dugu, hain zuzen ere, sententzia sorta honek, eta hor dagoen, mezuak, barne diskurtsoak, oldarraldi politiko eta mediatiko horretan isurtzen denak, etengabe aurkezten duelako euskara segregaziorako eta bazterketarako elementu moduan, ez? Eta uste dugulako, eta erabat sinesten dugulako hori baino justu kontrakoa dela, ez? Egiaz, hizkuntzen korapiloa askatuko badugu eta bizikidetzarako, bizikidetza egoki baterako, gizarte kohesio egoki baterako hori behar dugu, euskara eta euskararen normalkuntza, normalizazioan aurrera egitea ezinbesteko osagaia dela. Itxi. Stop. Plazara duela 2 hilabete sortu ginuen, baina Euskalgintzako eragile berri gisa, baino gehiago, gure burua identifikatzen dugu, eragile osagarri gisa. Lan eginen baitugu Euskalgintzako beste eragilekin, hori nahi dugu egin, eta hola hasi ginen lehen hilabeteetatik. Baina nahi gintuzke datuzen asteetan harreman hauek indartu. Lau ardatzetan definitu dugu gure lana, bada komunikazioa, aholkularitza, formakuntza eta plazagintza. Plazagintza litzateke gehiago nazioarteko plaza batean beste biziberritzen ari diren beste hizkuntzekin ere elkarlan batera maitea eta arlo hortan ere motivazio handia dugu. Foru Gobernuaren eta Nafarroako Administrazio Auzitegiaren hainbat ebazpenei entzungor egin ondoren, Iruñeko udalak azkenean lizentzia eman dio Laba elkarteari. Javier Labairu herritarren segurtasunerako zinegotzi delegatuak sinatu du baimena eta polemika luze bati bukaera eman dio. Oroit gaitezen Navarra Sumako gobernu taldeko aurreko arduradunek izan zuten inpartzialtasuna eta 2021ko urtarriletik Laba elkarteak izan duen borroka luzea. Martxan gaude, ahalik eta guden muntatzeko terraza, baina egun batetik bestera ez gara gai, olako zerbait egiteko, azkenean voluntarioekin ateratzen dugulako aurrera proiektu hau, bakoitzak bere lanak ditu, bere kontuak, eta agian ez gara kapaz olako erreflexioak izateko, baina gure asmoa da, aste honetan posible bada, eta beranduen ez helduen astean terraza martxan izatea. Bien bitartean, esan bezala Windsorrek ez dauka gure lokalaren aurrean mairik ez aulkirik, beraz, sikiera lokala ongi ikusten da, eta hori ere garrantzitsua da. Ondo kostatuko terraza atea aintzinetik kenduta, Laba azkenik ikusgarri agertuko da. Hemendik aintzin Iruñeko plaza handi batek, Gaztelu plazak, bertze kulturtxoko zabal bat izanen du karrikan, eta euskerak bertze toki txiki handi bat. Udazkenaren hasierarekin batera heldu da Errigorako auzolan eguna, aurten Ablitas eta Tuteran. Errigora komunidadeko 350 bat lagun elkartu nahi dute kutsagintzan. Euskal Herria oinarri eta auzolana lanabes dituen ekimen herritarrak 10 urte bete ditu dagoeneko. Eta hamarkada ospatzeko kutsak egin ondoren bazkaria eginen dute, baina festa barrura begira. Nahiko goinukena eta uste duguna lortuko dugula dela, Ablitasetik bakoitza bere etxera bueltatzea,
10 urte hauek atzera begiratuta merezi izan duen sentimentu bat jasota. Egunetik egunera, geroz eta zabalagoa den komunitate batek eman dio gorputza ekimenari. Ilusioz eta ambizioz, herritar, nekazari, ekoizle, euskaltzale eta kontsumitzaileek osatu dute sarean hitz hori. Iruñeko Opuseko Irabia Izaga ikastetxeak lehen hezkuntzan sexuaren arabera bereizitako hezkuntzari amaiera eman beharko dio, Nafarroako gobernuarekin ituna mantendu nahi badu. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak ikastetxeak aurkeztutako errekursoa atzera bota ondoren hezkuntza mistoa ezartzera behartuko du. 2021-22 eta 2026-27 ikasturten arteko aldirako hezkuntza itunen araubideen lehen hezkuntzan aplikatzeko prozedura 2021ko otsailean ezarri zen. Hezkuntza baliabideen zuzendari nagusiaren ebazpen baten bidez. Ebazpen horren aurka Irabia Izaga ikastetxeak errekurtsoa aurkeztu zuen. Aldi berean ikastetxeak aurkeztu zuen hezkuntza ituna berritzeko eskaera. Eta lehen hezkuntzako 2021ko apirilean berritu zitzaion. Berrikuntza horren ondoren, Irabia Izagak arian sartu du hezkuntza mistoa ikasturte bakoitzaren hasieran. Eta horrela, egun, lehen hezkuntzako 6 mailetatik lehen 3ek hezkuntza mistoa dute, baina gainerako 3ek segregatua mantentzen dute. Beraz, ikastetxeak ez ditu baldintzak betetzen. Politikariek ebazpenaren iritzia eman dute. Diru publikoekin ezin da hori finantzatu ez da ordaindu. Eta esaten dugu orain oso gai funtsezkoa eta garrantzitsua denez, Nafarroako gobernuari dagokio hori betetzea lehenbailen. Una gran noticia para la igualdad en nuestra comunidad. Iritziak iritzi ikusi beharko da orain ikastetxe horiek egiazki legea aplikatzen ote duten edo ez. Irailaren hasierako euriteek eta lurraren temperatura beroek onddo pila ekarri dute Euskal Herriko mendietara. Nafarroko gobernuko datuen arabera, Ultzamako basoek 8 kilo boletus aereus eta retikulatuz, hau da, onddo beltz, ekoitzi dituzte hektareako, 24.000 kilo guztira. Duela 30 urtetik ikusten etzen onddo piloa ekarri dute. Errate baterako, Ultzaman ere, kasik 100 onddo biltze baimen luzatu dute egunero. Ahantzi gabe, urteko baimena duten 600 ere badirela. Guti gora bera, egun bakoitzeko 400 lagun hurbildu da Ultzamara onddo bila. Hala ere, jende haunitz baimenik gabe geratu da. Izan ere, basoen erabilpen eta ustiapena mugatuta dagoelako. Nafarroako pagadi eta ariztietara mota guztietako jendea hurbiltzen da. Baina dudari gabe, onddo biltzean aritu direnak sareak ere bete dituzte mezu eta irudiez. Orain ikusi beharko da, izozkailuan hainbertze ondorendako tokirik ote duten edo laster elkarte edo peinaren batean onddo jate gozo bat prestatu beharko ote duten. Irailaren hasierako euriteek eta lurraren Euskal emakumeek ekoitzitako zinema izan da, aurtengo zinemira Euskal Industriaren galako protagonista nagusia eta izen propioak ere bai, izen ere sari emateak Estibaliz Urresolari 20.000 erle espezierekin mundu mailan izandako proiektzioagatik eta bestetik gidoi onenarena Isabel Herrerari eman diotena Sultanaren ametsa, utopia feminista gatik. Baina gaur bada izen propio handi bat. Jaione Kanborda zinemagile Gipuzkoarrarena. Eta berak zer dakar, Okorno, Adarra, Galizian ekoitzia, Galizian bizi eta lan egiten duelako Gipuzkoarrak, eta aurreratzen dizuegu kontakizun honek, emakumeen haurdunaldia eteteko azken hamarkadatan egindako ibilbidea dakarrela. Galizian kokatua eta bertako kostaldeko emakumeek bizitakoa. Ez dizugu gehiagorik aurreratuko, gaur pantalla handian ikusi ahal izango delako sail ofizialean urrezko maskorra eskuratzeko lehian Okorno.
Bizi ibilbidean zein profesionalean oztopo gehiago gainditu behar ditugu emakumeok, jazarpen arriskua dugu, eta horren aurrean gainera baliabide gutxiago oroar. Edonola ere, bart gauean Euskal Zinemaren gau handian, emakume zinegileen mezua izan da pantalla handian ikusi eta entzun ahal izan duguna. Esatekorik badagoelako eta entzungo duenik ere badelako. Aurrerantzean, Euskal emakume zinegileen ibilbideaz gehiago jakiteko dokumentu historiko sakona da, proiektatu berri dena, arnasa betean datozelako Euskal emakume zinegileak eta oroar industrian orain arte egindako ibilbideak goraipatzarekin batera, aurrera begira dauden erronkak mahai gainean jarri dituzte. Izan ere, emakumezkook ikuskera propioa badugu, kosmogonia propioa, zer kontatua eta aurrera begira ibilbide oparoa. Horezkoa duen dotoreziaz esan digu agur bart gauean, Pako Sagartzazu aktore donostiarrak Donostiako zinemaldiaren 71. edizioko zinemira gauan. Euskal Zinemaren gau handian. Zinemira saria jaso du Pako Sagartzazuk, Ane Gabarain aktorearen eskutik. Maitasun keinuz betetako sari ematea izan da, izan ere, ia 5 hamarkadatan zehar antzerki gintzan zein zineman egindako ibilbidea goraipatzarekin batera, bere persona ere goraipatu nahi izan du Euskal Zinemaren komunitateak. Halaxe, ore guztiz, adio esan bai, eta noski arrasto utziko duena izan ere, konpromisoz betetako ibilbidea izan da, azken unera arte, Pako Sagartzazu, Herrera auzoko Donostiako aktoreak utzi diguna. Amabiterdiak dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea heldu da. Eta gaurkoan horretarako gurekin dugu Igor Arroyo, Labeko koordinatzaile orokorra. Kaiz, Igor? Egunon, bai. Bueno, azteko, politikaren kontuekin hasiko dugu, izan ere, atzo eta gaur Feijóoren investidura saioak dira izaten. Ari da investidura orain, eta, bueno, zantzu guztien arabera, ez da aurrera aterako investidura hori. Hala ere, nola ikusten duzuzuk giroa? Guretzat berri ona da, PP eta Voxen gobernu bati atea iztea, eta berri ona da, independentismoaren babesa beharko lukeen gobernu baten aukera egotea. Guk Euskal Alderdiei eskatzen dieguna da, aukera hori baliatu dezaten lan harremanetarako eta babes sozialerako Euskal Esparruaren norabidean urratsak emateko. Ez da inbeste estatuko eredu sozioekonomikoa aldatzea Madrilen egiten den lanaren bidez. Gehiago da, hemen Euskal Herrian eredu sozioekonomikoa aldatzeko eta lan harremanak aldatzeko, Madrilen oraindik orain dauden galgak altxatzea. Esaterako negoziazio kolektiboan. Hemengo hitzarmenei lehentasuna ematea estatuko hitzarmenen gainetik. Edo langile publikoen kasuan hemen negoziatu ahal izaten langile publikoen lan baldintzak. Hori da eskatzen dieguna Euskal Alderdiei. Bestalde, Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak alderdi egunean greben inguruan esandakoak kritikatu zenituzten, izan ere adierazi zuen, inori mesede egiten ez dion kezka artifizial bat sortzen amaitzeko momentua dela. Urkullu hamarkada bat darama langileoi bizkarra ematen eta politika publiko atzerakoiak bultzatzen. Gatazka laboralak egon direnean ikusi dugu patronalarekin erabat lerratuta. Eta orain, uste dut, kezkatuta dagola, ikusten duelako politika horrek bere koste elektorala daukala. Langileok lan egiten dugula, baina lan egiteaz aparte badugula hitza eta badaukagula ere bozka. Eta kezkatuta dago, ikusten duelako langile jendearen bozka galtzen ari dela EAJ. Baina beharrezkoa dena ez da horren beste hitz egitea grebei buruz, eta areta gutxiago greben kontra. Horrela ez du lortuko langile jendearen konfiantza berreskuratzea. Egin beharko lukeena Urkullu da ekintzak, eta badauka nondik hasi, esaterako udaberrian Eusko Legebiltzarrean onartu zen 1.400 euroko gutxieneko soldata ezartzeko akordio baten beharra, eta eskatu zioten Eusko Jaurlaritzari horren alde lan egin dezan. Eta galdera da, zer egin du Urkulluk udaberritik ona mandatu horri erantzuna emateko? Gudakigula ezer ere ez.
Gainera aurrekoan baita ere adierazi zuen, ez zuela ulertzen, nola posiblea zen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan greba asko egotea eta izatea aldi berean soldata altuagoa duen lurraldea. Begira, hemen badago gezur handi bat, eta da Euskal Herrian langile jendea guztiak ongi bizi direla, edo ongi bizi garela. Guk gehitzen badugu langabezian dagoen jendea, populazio inaktibo bezala konputatzen den jendea, alegia, enplegurik ez duten eta etxeko lanetan dauden emakumeak. Eta enplegu bat izan bai, baina 1.400 euro gordin baino gutxiago jasotzen duen jendea, horiek guztiak batuta, 2 langiletik bat dago egoera horretan. 3 egoera horietako batean. Eta ni galdetuko nioke Urkullu eta baita ere Urtuzarri, ea 1.400 euro gordineko soldata batekin, eta hortik bera, posible ote den hemen etxe bizitza batean sartu alizatea, hemen dagoen elikadurak daukan kosteari aurre egitea dena, eta hemen bizitzak daukan koste orokorrari aurre egitea. Nik uste dut, momentu honetan jende asko gaizki paratzen ari dela, eta iruditzen zait frivolidade bat horrela esatarena, hemen jendea ongi bizi dela. Bestetik, atzo elak Estilasek eta Komisiones Obrerasek hezkuntza publikoan grebara deitu zuten urriaren 24-ako, hau da, zerbitzu publikoko grebaren bezperan. Eta deialdi hori zatiketaren irudia islatzen duela salatu zenuten labetik. Bai, horrela da. Duela 2 aste prentsaurreko bat egin genuen, 6 sindikatu diferente, ideologia, hildo eta perspektiba desberdineko 6 sindikatuk, eta guztiok bat gentozen beharrezkoa zela zerbitzu publikoetan, baita irakaskuntzan ere, eta hau azpimarratzen dut, baita irakaskuntza publikoan ere, 2 greba egun egitea. Eta adostu genituen aldarrikapenak eta jarri ginen lanean. Eta zer da kontua? 6 sindikatuen mahai horretatik kanpo aritu direla lanean, ela bereziki eta baita ere Esteilaz, labi gabeko greba deialdi bat egiteko hezkuntzan. Guk hori jakin genuenean, haserretu ginen, baina haserre une hori pasatuta, erantzunkizunez, eskatu genuen beraiekin bildu ginen, eta egin genuen planteamendu bat. Eta gure planteamendua zen, begira, badaukagu greba egun bat hilabetero. Urrian bat, azaroan daukagu greba feminista orokorra, eta abenduan beste greba egun bat. Guazen, greba egun horien aurretik, aste bat lehenago, ikastetxetan mobilizazioak egitera elkarrekin. Beraiek nahiago izan dute proposamen hori bazterrean utzi, eta beraiek bakarrik labi gabeko greba bat deitu. Noiz eta lab denean hezkuntza publikoan lehenengo sindikatua. Eta gainera egin dute denon artean egindako greba deialdiaren bezperan, eta horrek izugarrizko nahasmena sortzen du ikastetxeetan. Egun batean denok deitzen dugu, beste egun batean bezperan bakarrik batzuk. Niretzat langilek ez dute halakorik merezi, ez dugu ulertzen jarrera hori. Labik barik gabeko deialdi bat egin dutela adierazi duzu. Beraz, zein da sindikatuen arteko harremana, izan ere jakina da, ela eta laben arteko harremana ez dagoela momenturiko berenean. Egia da ikasturte hasierako ekitaldian, Garbine Aranburuk adierazi zuen, elarekin akordioak edo elkarlan hori sustatu nahi zuela, ez dakit egungo egoera zein den. Guk ikasturtea baikor hasi genuen. Ikusten genuelako, greba feminista orokorrari begira, elkarlanean arituko ginela, ELA, LAB eta beste sindikatu batzuk, eta baita ere elkarlanean arituko ginela zerbitzu publikoetan. Baikor ginen, baina ikusi dugunean zenolako jokaldia egin duen elak irakaskuntzan, egia esan, ez da izan bat ere berri ona elkarlanaren ikuspegitik. Gainera hezkuntzan, berrio diot, LAB izanik lehenengo indarra, bilatu dute, eta nahiago izan dute Komisiones Obrerasekin elkarlanean aritzea, labi gabeko eta Komisiones Obrerasekin deialdi bat egitea, nortzuk eta LAB, UGT eta Komisionesen arteko nolabaiteko elkarlana dagoela adierazten duten berberak. Ze Mitxel Lakuntzaren diskursoa ez da aldatu, Udaberritik ona, jarraitzen du mantra berdinarekin. Ela jarraitzen du mantra berdinarekin. UGT, Komisiones eta LABen arteko balizko akordio bat dagoela. Beraiek badakite hori ez dela hala.
Negoziazio kolektiboan dagoena dira kontzientzia puntualak. Eta beraiek kontzientzia puntualak erabiltzen dituzte, kasu batzutan sindikatu guztiok bat egiten dugu, beste batzutan beste batzuk, horako gezurrezko diskurso bat egiteko. Baina gainera, iruditzen zait, pixka zinikoa dela, ikusita irakaskuntzan ze bide lagun hartu duten, Comisiones Obreras, non eta irakaskuntzan, Comisiones Obrerasek Euskal Curriculumaz, hizkuntza ereduaz, murgiltze ereduaz, hezkuntza sistema propioaz, ezer jakin nahi ez duen esparru batean, hortxe hartu dute Comisiones Obreras bide lagun, labi gabeko greba bat egiteko. Guk uste dugu hori dela txikitara jolastea eta gainera tranpetan aritzea. Norbera buruarekin ere tranpetan aritzea. Eta gu beste gauza baterako gaude hemen. Osea, gure ustez, egungo kontesto historikoak eskatuko luke lan harremanetarako eta babes sozialerako euskal esparruaren aldeko ofensiba erraldoi bati buruz hitz egiten egotea bi sindikatuen artean. Gu horretan gaude eta horretarako prest gaude. Handira jokatzeko garaia da eta eskua luzatuta dugu, baina ez dugu ikusten rezeptibidaderik elaren aldetik. Bestetik, Igor, astelehenean egin zenuten prentza aurrekoa, eta bertan sozietate zerga igotzeko garaia dela diozue labetik, eta salatu duzue gainera, egungo zerga ereduak langileen sama handitzen duela, eta bitartean zerbitzu publikoak ahultzen dituela. Bai, hemen Euskal Herrian badaude baliabide materialak eta baliabide humanoak jendearen lan eta bizi baldintza duinak bermatzeko eta zerbitzu publiko oso indartsuak eta aurreratuak garatzeko. Zein da problema? Hamarkadetan zehar hemen egin den politika fiskala edo zerga politika izan dela erabat konservadorea, erabat atzerakoia. Erabili izan da hemen dauden autogobernuaren aukerak errenta altuei eta enpresariei mesede egiteko. Eta horren ondorioz, politika publikoen irismena erabat mugatu da. Orduan, badago aukera osasun sistema publiko potente bat izateko. Ez da normala, uda honetan gertatu dena osasun etxeetan. Ez da normala gertatu zenan pandemian zehar. Badago aukera zaintza sistema publiko komunitario potente bat egiteko. Badago aukera eskola publikoa indartu eta hezkuntza sistemaren ardaz gisa finkatzeko. Baina horretarako zerga politika errotik aldatu behar da. Eta hori da eskatzen dioguna EAJ-ari bereziki. Zerga erreforma atzerakoia aipatu duzu, Andoni Ortuzarrek alderdi egunean adierazi zuen EAJ-aren helburu nagusia zela aberria askatzea eta justizia soziala bermatzea. Baina gaur egun zerga erreforma ez da aldatu, urteak daramatzagu gainera erreformatu barik? Nik uste dut publizistek aholkatu ziotela Andoni Ortuzarri olako hitzak erabiltzea. Segurazki konstiente direlako, langile jendearen artean gero eta deskonfiantza handiagoa dagoela EAJ-aren kudeaketarekiko eta gero eta haserre handiagoa bai zerbitzu publikoetan, baina baita gatazka laboraletan, eremu pribatuan Eusko Jaurlaritzak egin duen edo bete duen paperari dagokionez. Afera berrio diot ez dira hitzak aldatzea, afera da ekintzak aldatzea. Eta benetan EAJ-aren aldetik baldin badago borondate bat langile jendeari erreparatzeko, egin behar duen lehenengo gauza da, aurrekontu hauei begira, zerga erreforma sakon bat egin, zerbitzu publikoak indartu, langile publikoek grebetan plantatzen ari diren aldarrikapen horiek entzun, aintzat hartu eta ez deskalifikatu egiten ari diren bezala, eta benetan gatazka laboraletan ere langileen interesen defentsan aritu. Ez dugu ikusten EAJ-an horretarako borondaterik, eta horregatik iruditzen zaigu olako hitzek sinesgarritasun falta badute eta gainera kasik zinikoak direla esan daiteke. Ikasturtea hasi berri da, hilabete bat ia hasi zenetik eta labek 3 erronka nagusi ditu ikasturte honetarako. Horien artean badau, langileen alduntze kolektiboa gertatzea eta gainera joan den ikasturtean bereziki sektore feminizatuetan alduntze hori gertatu zen. Bai, nik uste dut oso prozesu garrantzitsua gertatzen ari dela lan eremuan orokorrean eta bereziki sektore feminizatuetan. Guk asko tematu gara labetik sindikalismo feminista bat garatzeko estrategiak berritzen. Nik uste dut apaltasunez diot, baina nik uste dut aintzindariak izan garela horretan, gure eredu sindikala berrikusi dugu, gure barren funtzionamendua, gure lehentasunak berrikusi ditugu ikuspegi horretatik, eta esango nuke mugimendu feministaren jardunak ere oso eragin positiboa izan duela lan munduan. Hor egon dira nolabaiteko sinergia batzuk, greba feministetan ikusi genuen,
mugimendu feministan militatzen duen jendearen eta emakume langileen artean. Eta horrek, nik uste batetik eta bestetik ahalbidetu duela langile jendearen eta bereziki emakume langileen ahalduntze hori. Ikusten ari gara borroka asko, ikusten ari gara determinazio handia, ikusten ari gara garaipen asko, baina baita ere ikusten ari gara mailaren beste aldean dagoena, alegia patronala, ez duela momentuz aldatzeko bokazio handirik. Azkeneko asteetan asko hitz egin da matxismoaz futbolaren munduan, baina lan munduan matxismoa mantentzen da. Rubiales asko daude patronalean. Eta ez dira ikusten hainbeste, baina beraien politikek eragin askoz kaltegarriagoa daukate, ez? Eta gure erronka aurten hain zuzen ere hori da, ez? Patronalean dauden Rubiales horien gainetik, benetan emakume langileen lan eta bizi baldintzetan jauzi bat ematea. Sektore feminizatuetan antolakuntza borroka eta sindikalismoari esker hainbat gatazka askatu dira. Hala ere gaur iragarri duzuenez, Arabako zahar egoitzetan beste 8 greba egun egingo dituzue, afera askatu barik dago eta horrez gain Nafarroako zahar egoitzetan ere hitzarmena oraindik berritu gabe dago. Zein da egoera? Bai, hor bi gauza gertatzen dira. Alde batetik, Arabako eta Nafarroako langilei estatuko hitzarmena aplikatzen zaie. Horrek esan nahi du lan baldintzak ez direla hemen negoziatzen eta erabakitzen. Eta gainera horrek esan nahi du lan baldintzak kaskarragoak, prekarioagoak direla. Hitzarmen estatalek ekartzen dute lan baldintzak kaskarragoak. Eta alderantziz, hemengo hitzarmenek ekartzen dituzte lan baldintza hobeak. Horregatik iruditzen zaigu estatalizazioaren aurkako erronka estrategikoa da. Horregatik esaten dugu legegintzaldi honetan estatalizazioarekin amaitu eta bertako hitzarmenen lehentasuna finkatzea erabat ezinbestekoa dela. Baina horrekin batera ikusten dugu adinetako egoitzetako lan hau ez dela behar beste aintzat hartzen ari. Garrantzi gehiago ematen zaie bestelako lan batzuei, gure nagusiekin aritzen diren pertsonek eta bereziki emakumeek egiten dituzten lan hauei baino. Eta guretzat hau, honek ez du ez buru ez bustan, lan hauek funtseskoak dira, lan hauek beharrezko baliabideekin egin behar dira, beharrezko baldintzekin, beharrezko aitortzarekin dira, guretzat da langile klasearen lehen lerroa, guretzat da funtsesko ekarpen bat egiten duen langile jendea, eta benetan lotsagarria da olako baldintzetan egotea. Horregatik guretzat lehentasuna da bi hitzarmen horiek desblokeatzea eta bi eremu horietan bertako hitzarpenak lortzea. Eta nik badaukat itxaropena ikasturte honetan alde horretatik urratsak emateko gai izango garela. Zaintza erdigunean jarri du Labek eta zaintzaren erronkan barreta handia jarri duzue. Greba orokor feminista dugu azaroaren 30ean, Labek greba horrekin bat egin du, dagoeneko lanean diharduzue eta gainera Lab sindikatuko emakumeen batzarra egingo da bihar ostegunean Oiartzunen eta sindikatuko 200 emakume baino gehiago bertan izango dira. Bai, gure jendea oso ilusionatuta daude, oso motivatua dago, zalantzarei gabe sindikatuko emakumeak oso motivatuta daude, beraiei dagokie aintzindaritza bat eramatea greba feminista orokor honetan, baina baita ere sindikatuko gizonen artean badago ilusioa eta badago konpromiso bat greba honekiko. Azken batean zaintzaren erronka, mugimendu feministaren lidergoarekin, baina erronka hori transversala da, orokorra da, bada hurrengo hamarkadako erronka nagusietako bat, hemen guztiok daukagu beharra zainduak izateko bizitzaren momenturen batean eta guztioi aitortu behar zaigu zaintzarako eskubide unibertsala. Eta zaintzarako eskubide unibertsal hori bermatu behar dute instituzioek, zaintza sistema publiko komunitario sendo baten bidez. Eta horretan aritzen diren langileak lan baldintza duinekin aritu behar dira. Eta hori da oinarrizko erronka bat, datozen hamarkadan askatu beharrekoa, eta guretzat greba feminista orokorra oso aukera ona da horri bultzada emateko. Eta grebatik aurrera, baita ere, hitz egiten hasteko, zaintza sistema publiko komunitario hori nola eratuko dugun, eta horren inguruko akordio sozial zabal bat ere egiteko eragile desberdinen artean. Bestetik, sektore publikoan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan grebara deitu du gehiengo sindikalak urriaren 25erako eta abenduaren 19erako. Izan ere, hainbat aldarri daude, soldatak igotzea eta behin-behinekotasuna jaistea. Izan ere, zuek ohartarazten duzu, soldata publikoak eta enplego publikoaren beharrak Jaurlaritzaren esku egon beharko liratezke eta ez Espainiako gobernuaren esku. Bai, horrela da. Momentu honetan,
esaten da autogobernua dugula, baina autogobernu honetan ematen du bertako instituzioek ezin dituztela zehaztu, ez da euren langileen lan baldintzak. Guretzat hau onartezina da. Hemen egon behar da aukera bertatik bertara negoziatzeko langile publikoen lan baldintzak. Orain, esango dut ere EAJ posik dagoela egora honekin. EAJari ongi datorkiola lan baldintza horiek Madriletik mugatzea eta Madrilen arautzea. Funtsean ez duelako beharrik ikusten zerbitzu publikoetan inbertitzeko. Eta are, auzitan jartzen dute ea zerbitzu publikoetako lan baldintzak ezote diren nahikoa onak. Ni, grazia egiten dit, soldata izugarriak kobratzen dituzten kontseilari eta aholkulari eta holako politikariek, benetan beraiek baino gutxiago jasotzen duten langile hoien lan baldintzen inguruan gaizki esaka ibiltzea, ez? Iruditzen zait, nahiko negargarria. Baina gainera, oroitu nahi dut, unibertsitatean momentu honetan badaudela 800 euro hilean jasotzen dituzten irakasle ordezkoak. Oroitarazi nahi dut, norbaitek pentsatu duela ideia ona zela, lanaldi osoko kontratu bat, lanaldi partzial baten bidez bete eta beraz 800 euroko irakasleak egotea UPV-en. Eta gogorarazi nahi dut, langileen zati oso handi bat azpikontratatuta dagola. Eta azpikontratatuta dago, zertarako gutxiago kobratzeko eta lankarga gehiagorekin gehiago egiteko, jantokietan dagoen egoera, eskola garraioan dagoen egoera, garbiketetan dagoen egoera. Beraz, niretzat esatearena ez dagoela arrazoirik grebarako da, benetan ez jakitea, edo ez entzun nahi izatea momentu honetan dauden beharrak. Eta gainera esango nuke, greba hauek ere ez direla soilik lan baldintzengatik, badira ere, zerbitzu publikoetan ratioak hobetu eta inbertsioak areagotzeko. Alegia, arreta hobeago bat eman ari izateko. Eta berriro diot, uda honetan nik uste dut jende asko, eta azkeneko urtean ikusten ari da, orain arte oso ona zen osasun arreta bat, profesional honek ditugu osasun gintzan, osasun sistema potente bat garatu izan dugu urtetan zehar, baina orain arte hori horrela zen bitartean ikusten dugu, gero eta pitzadura gehiago azaltzen direla osasun sistema publiko horretan, badaukagu segregazioaren arazoa eskola publikoan, badaukagu baita ere zaintza sistema publikoaren erronka. Beraz, iruditzen zaigu horri guztiari heldu behar zaiola eta greba hauek badirela aukera bat, benetan erdigunean jartzeko hori guztia. Lehena, hasieran aipatu duzu, 1.400 euroko gutxieneko soldata ezartzerena Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, hori eskatu diozue Jaurlaritzari, baina horretarako borondate politikoa ezinbestekoa da, izan Jaurlaritzaren partetik, izan Confebasken partetik, ezta? Aurten ikasturte honetan hauteskundeak izango dira, eragiteko modu bat izan aldira, ezta? Begira, gu 2008an greba orokor bat egin genuen, eta greba orokor horren aldarrikapen nagusietako bat 1.400 euroko gutxieneko soldata zen. Garai horretan ez genuen erantzun baikorrik izan instituzioen aldetik. Baina, aurten, udaberrian, Eusko Legebiltzarrean egon zen horrako mozio bat, gehiengoz onartutakoa, planteatzen ziona Eusko Jaurlaritzari, EAen gutxieneko soldata espezifiko bat adosteko iniziatiba hartu behar zuela. Horren ondotik, guk ez dugu ikusi beste sindikatuen aldetik interes handirik horren inguruan aritzeko, eta egia esan nahiko harritzen gaitu, iruditzen zaigu aldarrikapen hori oso transversala dela, izan beharko lukela, langile guztioi egiten diela mesede. Baina guretzat, guk oso serio hartu dugu gai hau, eta guretzat kurso honetako lehentasunetakoa da. Guk lan egingo dugu, 1.400 eurotako gutxieneko soldata hori posible izan dadin, bai EAen eta bai Nafarroan. Hauteskunde urtea izanik, baloratu beharko dute alderdi bakoitzak zenolako eskaintzak eta posizioak hartzen dituen horrelako aldarrikapenen aurrean, baina guk hauteskundeak izan edo ez izan, langile jendearen bizimodua hobetzeko horrelako proposamenen alde lan egiten jarraitza da gure ardura, gure erantzukizuna. 1.400 euroko gutxieneko soldata aldarri eta 4 eguneko lanaldia ere eskatzen duzue. Bueltatu da, joan den ikasturtean bueltatu zen agenda mediatikoaren erdigunera, nola ikusten duzu egun egoera? Posiblea izango da? Guretzat lanaldi murriztea beharrezkoa da. Beharrezkoa da enplegua banatzeko, beharrezkoa da zaintza lanei espazio gehiago emateko, eta zaintza lan horiek
emakume eta gizonen artean banatzeko, erantzun kidetasunez banatzeko, eta gaina posible da. Ze automatizazio eta digitalizazio prozesuekin gaitasuna izan beharko genuke lanaldia nabarmen murrizteko. Aldiz, ikusten dugu lanaldia azkeneko urteetan ez dela murrizten ari. Zergatik? Pues automatizazio eta digitalizazio prozesu horiek denon mesedetan baino gutxi batzuen etekinak gizentzera bideratzen ari direlako. Eta guk aldarrikatzen duguna da, momentu honetan dagoen gaitasun produktiboa eta organizatiboa baliatu dadin bizitza erdigunean jartzeko. Eta hau da lelo bat, baina hau da baita ere praktikan gauzatu behar den filosofia bat. Esaterako lanaldiari dagokionez. Guk 30 orduko lanaldiaren alde egiten dugu. Uste dugu posible dela eta onuragarria dela. Banatu behar den 5 egunetan ere 4 egunetan, eztabaidatu daiteken zerbait da. Guri iruditzen zaigu zaintzaren erritmoi dagokionez, agian 5 eguneko lanastea egokiagoa dela. Baina guretzat ezinbesteko galdera hauxe da. Lanaldia murriztu beharra dago, bai ala ez. Guretzat erantzuna da baietz. Afera da, Confebask ez du horretarako inolako interesik. Afera da, zer egingo dute instituzio publikoek horrelako dinamika bat bultzatzeko. Orain artean ezagutu izan duguna da, saiakera bat, 2, 4 edo 6 proiektu piloto jartzeko 4 eguneko lanastearen inguruan, eta erabat arrakasta gutxirekin egindako iniziatiba dira Eusko Jaurlaritzaren aldetik. Guretzat hori ez dago egoerak eskatzen duen mailan. Guretzat benetan lan handiago bat egin beharko lukete instituzioek lanaldiaren murrizketaren norabidean. Hasteko beraiei dagokion esparruan eta baita ere eremu pribatuan. Izan ere, 100 urte baino gehiago daramatzagu 40 orduko lanaldiarekin, asko dira, eta gero bestetik lan segurtasunaren alorrean egun prekaritateak hiltzen jarraitzen du, hori horrela da, prebentzio neurri gehiago ezinbestekoak dira. Bai, guk askotan salatu dugu, istripu bat dagoenean, askotan ikusten ditugu antzeko kasuistikak. Ikusten dugu askotan gertatzen ari direla altueratik erorketak. Eta horrek esan nahi du, ez zeudela beharrezko babes mekanismoak, ze hori oso regulatuta, oso arautua dago nola lan egin behar da alturetan, ez? Edo ikusten dugu askotan azpikontratatutako enpresetan gertatzen dela. Edo ikusten dugu denbora gutxi daraman jendearen artean gehiago gertatzen direla olako istripu larri eta hilgarriak. Alegia, badakigu zeintzu diren istripuak areagotzen dituzten praktika enpresarialak. Eta guk esaten duguna da praktika enpresarial horiek mugatzeko eta praktika enpresarial horiekin amaitzeko neurriak hartu behar direla. Orain arte, ikusi dugu ez dela egon iniziatiba askorik maila instituzionalean. Osalan badaukagu, Nafarroko Lan Osasuneko Institutua badaukagu, baina bi erakunde horietatik dauden baliabideak eta dauden plangintzak erabat aski ezak dira. Orain arte guk ez genuen parte hartzen Osalanen, iruditzen zitzaigulako modu bat, zela modu bat salatzeko erakunde horren eragiteko borondate eskasa. Baina ikusi dugu asko erasotasunean erori dela eta nolabait lekukorik gabe, lekuko deserosorik gabe jarduten ohitu direla eta ez dutela inolako aldaketarik egin beraien funtzionamenduan. Horregatik erabaki dugu estrategia berri bat egitea eta lan osasunaren gaia erdigunean jartzea. Lantokietan gure ekintza sindikala indartzea prebentzioaren alde, baina baita ere maila instituzionalean gure interpelazioa indartzea, bai Osalanen eta baita ere Nafarroan. Aipatu duzu ez, orain CESen eta Osalanera itzuli dela lab, hala ere elak hori aurpegiratzen dizue? Bueno, nik uste dut ez dutela sinesgarritasun handirik elaren kritika horiek. Ela Espainiako Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean dago, ela Nafarroko Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean dago, ela Espainiako Ondare Sindikalaren kudeaketarako batzordean dago, labez bezala, eta elak erabaki du esparru batzuetan interesatzen zaiola egotea eta beste batzuetan ez bere interesen arabera. Eta zilegi da, guk ez dugu kritikatzen egoteagatik Espainiako Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean, edo egoteagatik ondare sindikalaren espazioan, naiz eta, azken espazio honetan, lab betatu egiten den. Hemen ondare sindikala, estatu mailan,
banatu egiten da UGT komisiones eta eraren artean, labek ez du aukerarik izanen orain arte ondare sindikalik izateko, eta ez da zer gertatzen. Baina guk berriro diot guk ez dugu kritikatzen, ze hori ez da elaren errua. Guk ez dugu kritikatzen ondare sindikalaren batzorde horretan egotea, edo Espainiako Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean egotea. Orduan, bere erabakiak dira, guk errespetatzen ditugu. Ez dute egon nahi beste espazio batean, bere erabakiak dira, guk errespetatzen ditugu. Eta errespetu bera eskatzen dugu gure erabakiekiko. Hortik aurrera, elak baloratuko du ze garrantzia ematen dio eta zertarako erabiltzen ditu horrelako diskursoak edo horrelako kritikak. Eta bukatzeko, Igor, joan den ikasturtean hainbat lan gatazka itzi ziren, hitzarmenak berritu baitziren, hala ere ikasturte honetan oraindik hitzarmen batzuk berritu gabe daude. Nola dator ikasturtea? Beroa datorrela badirudi, azkenean 3 hilabete hauetan baditugu 3 greba deialdi. Bai, pasaren kursoa oso intensoa izan zen, eta hau esaten dut zorionez izan zen intensoa. Hemen bazegoen nolabaiteko asmo bat, patronaren aldetik, soldatak KPI-aren azpitik kokatzeko, eta beraz erosmen ahalmenari eraso egiteko. Eta horren aurrean oso erreakzio indartsua egon da langileon aldetik. Borroka asko egon dira. Labek parte hartu du 200 borroka baino gehiagotan, eta horietako asko akordioekin amaitu dira eta lorpenekin amaitu dira. Hala ere, iruditzen zaigu, oraindik ere badaudela blokeoak hainbat eremutan, bereziki sektore feminizatuetan, eta horietan ere borroka egiten jarraituko dugu. Eta horrekin batera, iruditzen zaigu, erosmen ahalmenarekin batera, bai zaintzaren gaiari, lanaldiaren murrizketari, lan osasunari garrantzia eman behar zaiola. Ekintza sindikalean eta baita ere proposamen orokorretan. Guretzat bada hau kurso bat borrokak egiteko lantokita sektoretan, baina baita ere lortzeko lan harremanetako eta babes-sozialerako euskal esparruaren norabidean aldaketa orokor batzuk ere bai soldatei dagokionez, lanaldiari dagokionez, zaintza edo lan osasunari dagokionez. Eskerrik asko Igor Arroyo, Labeko koordinatzaile orokorra, honekin bukatu behar dugu elkarrizketa. Eskerrik asko gurean izteagatik. Ni esker zuei eta ongi segi. Nik mugikorrik inoiz ez, tolestu daitekenik. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau. Eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?